Utxun Txalapartak diska berri bat kaleratu du, Baratzean, eta hura orkestera etorri dira. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongetorri. Esker. Orduan, 7 urtetan zehar egindako lanaren emaitza, ez? Bai, hori da. Hau Utxun taldea sortu ginen duela 7 urte. Elkartu ginen Anai, ni eta Simon, orain taldean ez dagoen bat. Hiruon artean osatu genuen. Eta, iaz, erabaki genuen disko bat kaleratu nahi genuela, eta hemen dugu emaitza. Berez, 7 urtetan egindako lanaren emaitza izan daiteke, diskoa. Eta 13 abestik osatzen dute? Bai, diskan badira beste batzuk, igual grabatu izan genituenak duela urte batzuk, bestalde badira beste batzuk grabatu ditugunak azken hilabeteetan, eta hori 13 kantoien artean denetarik dugu. Badugu Txalaparta musika tresna bakarlari moduan, baina badugu ere Txalaparta beste musika tresna batzuekin lagunduta azaltzen dena abesti ezberdinetan. Eta gainera motaz berdinetako txalapartak, ez? Gurrarekin, harria, edo nola... Bai, saiatu izan gara, nolabait diskoan uztartzen egiten duguna. Egiten ditugu kanta batzuk beste musikari batzuekin, baina aurkitu dezakegu ere bai kanta erritmiko hutsa direnak, edo kanta melodikoak, edo pixkat bien artean nahazten direnak, ritmikoak eta melodikoak. Hori Txalapartarekin bakarrik, eta gero beste musikariekin aurkitu dezakegu Txalaparta protagonista bezala, edo bigarren plano batean ere bai. Eta erabili ditugun Txalaparta, normalean erabiltzen ditugun Txalaparta, egurrezkoa, harrizkoa, bidoia eta ero ol erraldoi bat edo ol haundi bat, ol mota horrek ere ematen ditu berezitasun batzuk, eta aprobetxatu izan ditugu pixka material bakoitzaren ezaugarriak eta aprobetxatzeko ematen dizkigun baliabideak edo. Eta 13 abesti aukeratzea, batzuk kanpoan gelditu aldira edo nola egin da aukeraketa? Aukeraketa nola egin da, kanpoan, nik uste dut kanpoan ez ezkigula, Kanta gehiago baditugu, baina igual diskoan egoteko horiek aukeratu genituen. Bai, eta pozik ez, kanta bat hori esaten nuen alein, kanta batzuk berriak dira, ez dute urte bete, beste batzuk badira zaharrak, gero badago bat adibidez improvisazio hutsa izan zena, hori grabatu genuen estudioan, deus jakin gabe, improvisazioari tokea ginez, orduan, nik uste dut ongi da egoela, 13 kanta horiekin pozik gaudela, eta naiz eta igual beste batzuk geratu zaizkigun hor kajoietan, zuzenezko kontzertuetan eta entzuteko aukera mantentzen dugu. Eta Baratzean deitzen da diska. Zergatik? Ez dakit, askotan ordu asko ematen ditugu gure lokalean, neguan, udaberrian, udan, lan eta lan, eta hori burura ekartzen zigun nolabait baratza, ez? Azken finean baratza zer da, toki bat, zure lana eta energia hor sartuz, barazkiak ematen dizkizuna, nolabait pozak, ez? Eta guretzat gure baratza bazen gure lokala, eta baratzean 1000 ordu eman ditugunez, hori etorri zitzaigun burura, ez? Hori zela gure baratza, urte asko genera matzala baratza horretan lanean, eta nolabait diska, bazela urtez urte jasotako uztaren puskatxo bat konserban jarrita. Orduan, nafartarrak gara, piperrak eta tomatea, eta orain badugu baratzeko fruituak konserban jartzeko momentua, eta hau izan da gure konserba botea. Eta orduan prestakuntza polita izan da ere? Bai, nolabait urtero erabakitzen dugu helbururen bat, eta iaz pentsatu ginen,
aurten izan behar da diskoaren urtea. Eta bai, iraian edo urrian planteatu genuen nola eta edo zenbat kanta, igual hasieran ez du goratzen zenbat pentsatu genuen, azkenan 13 izan dire, baina bai, esan genuen, venga, kurtso 2017-2018 ikasturtea izan behar da diskorako. Orduan, pues bueno, gero tartean ere izan ditugu beste egin behar desente, azkenean moldatu genuen maiatzan bukatzeko, zen ekainan joan ginen lurrak ikuskizun batekin gira bat egitera ekialdeko Europara, orduan bukatu behar genuen dena maiatzaren 16-rako, uste dut. Orduan, bai, konten bukatu genuelako, epeen artean, eta... Bai, posten gaitu, baina beti prozesu hau badira, tensio momentua badituzte, epeak badituzte, nahi duzuna eta alduzunaren arteko oreka hori aurkitu behar da, eta batzutan hori ez da erraza, edo ez da, baina pozik gaude, prozesu bat izan da, prozesu horretan hartu ditugun erabaki eta nik uste dut nahiko, arro edo pozik gaudela, ze azkenean egin nahi genuena egin dugu, eta bidea polita izan da, hori esaten nuena, ere estudioko lanak, badira gogorrak, baina aurrera egin dugu eta baratzean esaten nuen bezala, belarrak entzen dituzunean bezala, badira lan gogorrak, baina tomatea jatea zoragarria. Beti gelditzen da zerbait, ondoren esaten duzuna, sartu izan bagenu hemen, hau egin izango bagenu modu honetan, baina hori beti gertatzen da. Hori kontzertuetan ere bai, ongi, baina hau zerbait gertatu da, hori beti. Emaitzarekin oso kontean ditu gara. Oso ongi. Eta 18an aurkeztuko duzue? Bai. Hori da, egingo du Jazar egoitzan, Etxabakoitzan, egingo du aurkezpentsoa. Egia zan, izango da aurkezpen xumea, ez dakit duzen jende espero dugun, baina, ez dakit diskoaren azalpen bitartez eta kanten bitartez, saiatuko gara, hemen kontatzen ari garena, zergatik, nola, eta diskoaren bitxikiri guztiak. Eta zuek talde bezala, zein esango zenukete dela zuen berezitasuna? Nik uste dut maite dugula, biok maite dugula txalaparta pila bat, erotzen gaituela eta horrek bultzatzen gaitu lan asko egitera txalaparta inguruan, txalapartaren esparru ezberdinetan, eta nik uste dut hori izan daitekela txalapartarien artean gure ezaugarri azpimarragarriena. Ez dut uste teknikoenak garenik, asko maite dugu txalaparta eta ibiltzen gara alde guztietan jotzera eta ikasteko, eta orduan nik uste dut hori izan daitekela. Hori eta apostua, egin dugun apostua txalapartaren alde, egin genuen ikasi genuen ikasten hasi ginenean, baina egin genuen duela 7 urte erabaki genuenean, landu nahi dugu txalaparta serio modu batean, eta lehen esan duan bezala. Euskal Herrian txalapartari gutxi gara, txalaparta talde gutxi gara, eta benetan apostua egiten duguna gutxi gelditzen gara. Eta, maitasuna eta apostua gure. Eta zuen lehendabiziko kontaktua txalapartarekin nolakoa izan zen? Betiko moduan Nafarroan behintzat ikastaro batetan, ni parte hartu nuen Mikelek Rotxapean egiten zuen ikastaro batetan, ikastaro mota jende asko auzo elkartea, ez dut gogoratzen nor kantola, baina oso auzotik oso hurbil zegoen ikastaro batean hasi nintzen, eta ero nire martxa jarraitu nuen eta urte batzu beranduago berriro elkartu nintzen Mikelekin, baina hori izan zen ere lehenengo kontaktua. Beti nire kasuan behintzat, txalaparta, kalea eta lagunak beti bat egiten zuten. Nik ere Rotxapean ikasi nuen, hasiera batean Gaztea Asanbladak antolatutako ikastaro batean, han elkartu ginen kuadria bat eta hasi ginen uda horretan hasi ginen elkartzen, jolasten,
eta gero lortu genuen udalak ematea lokal bat, Korralio zen zegoena, orain ez dago, da. Eta han hasi ginen elkartzen eta jolasten, eta gero hasi ginen ikastaroak antolatzen, eta horietako batera apuntatu zen nahi. Eta zer da zuentzat txalaparta? Niretzako izango da, bada jolasa. Osa, 18 urteetan jolasa izan da, orain badu beste ikuspuntu bat, baina beti jolasa mantentzen da izaten. Eta hori guai dago. Egia esan jolasari gabe, igual ez nintzateke hemen egongo. Lehenengo 8 urte izan da dena jolasa. Lagunekin elkartu, eta jolasaren bidez kantak sortu, erritmoak landu, material desberdina bilatu, eta baino beti ere jolasaren bidez. Orain jolasa mantentzen da, baina lana ere bai eta profesionalizatu da. Niretzat ere jolasa badu kriston garrantzia txalapartaren kontuan, eta igual niretzat modu pertsonalean, niretzat bada ez dakit bizipoza bada, ez dakit posten nau goizean jotzera joatea eta igande arratsaldean bideo bat ikustea txalapartaren inguruan eta azken posten nau eta jolasa klabe izan da. Mikelek esaten duen moduan, ez dakit duela 15 urte, ez dakit. Jolasten ikasi dugu, jolasten jarraitzen dugu eta uste dugu txalapartaren xarma, musikaren xarma azken finean badela jolasa. Eta horretan, Orduan lehendabizi zaletasuna, eta hortik utxun txalaparta sortu zen. Hori da. Pues nik egia esan, ni 18 urte daramatzat txalapartarekin, eta 18 urte hauetan bikote desberdinak izan ditut. Izan dut Gorka, izan dut Katano, izan dut beste talde bat, baina beti nik edo nire beharrak eskatzen zuen gehiago. Eskatzen zuen gehiago, batean topatu nuen Simon, Uharteko txalapartari mitiko bat, eta elkartu nien eta lahendu behar dugu musika tresna hau, oraindikan badituelako bide ezberdinak, egoinen urtebete ordu pila sartzen, Uharteko lokal batean, eta uda horretan agertu zen Anai. Orduan bera ere Anai Radio zegoen, Euskal Herritik urrun, baina Iruen artean esan genuen, orain da momentua, ja 10 urte daramatzagu txalapartarekin, eta orain da momentua zerbait serioago sortzeko. Orduan ikusten genuen kalean jendeak ezagutzen zuela txalaparta, baina oso gutxi zekiten musika tresna honek dituen berezitasunak eta zenbat urte daramatzan gure gizartean, ze garapena izan duen, nortzuk izan diren bere protagonista, garapen hori eman dioten txalapartari. Orduan, erabaki genuen sortu behar dugu, kontzertu didaktiko bat, non joaldiak eta azalpen bidez kontatuko dugu musika tresna honen berezitasuna. Eta hortik hasi ginen. Hiruak elkartu eta poliki-poliki kantak eta ikuskizuna moldatzen sortu zen utxun. Eta ni antzeko, urte batzuk eman dituen Katalunian, hor txalaparta jotzen jarraitu nuen, batzukin, besteekin, lagun batekin, bestearekin, eta fase hori bukatuta Iruñara bueltatu nintzenean, niretzat ametsa izan zena lortu nuen edo, niretzat Mikelekin jotzea bazen ametsa, ze beti ere txalapartan badira bikote kontuak eta unibertsitate garaian, Katalunian ikasten, bukatzen zen 4 hilabetea, zure bikote alde egiten zuen Oslora Erasmusekin, orduan berriro bikote berria, erakutsi beharra, eta kize. Prozesu guzti horretan nik pila bat ikasi nuen, eta nolabait fase edo golada hori bukatzerakoan Iruñera bueltatu nintzenean izan nuenean aukera. Mikel ezagutzen nuen, Simon ez nuen ezagutzen, baina proiektu berdinean sartu ginen, hiruak nik uste dut genuela nahiko garbi. Nik behintzat ez nekien zer, baina banekien nahi nuela txalaparta jo, etengabe, eta ikasi. Eta hori da egin genuena, eta urte guzti hauetan
norabide horretan jarraitu dugu. Gainera hori, bikoten kontuarekin azkenean, musikalki koordinazio bat izan behar da, baina ere konexio batzuen artean edo harreman ona, ez? Ze nolako harremana sortzen da? Dena. Bai. Nik uste dut, azkenekoz, bikote kontuak, taldekide kontuak, lankide kontuak, kontu guztiak. Nik uste dut, bikote guztietan moduan, errespetua, naturaltasunez hitz egitea, bakoitza garbi izatea, noraino gauza bat, noraino beste bat, eta bueno. Nik uste dut horregatik elkartu ginen duela 7 urte hirurok, eta horregatik lehenagotik izan ditugu beste bikoteak, eta horregatik elkartu gara gu. Ezinbestekoa giro ona izatea, ezinbestekoa antzeko helmugak edo helburuak izatea, eta nik uste dut horretan hiru ginenean nahiko antzekoa zirela, eta orain gutxo gara behera horrela jarraitzen dutela. Eta musika tresna honen eretzea gauza zaiena, adibidez, bada bikotearen arteko harremana, ez? Beste dozein musikarik hartuko du bere gitarra, eta nahiz eta haserre egon bere taldekideekin edo joaten da etxera eta ensaia dezake. Ni Mikelekin haserretzen banaiz, imaginatu nola ensaiatuko dugun. Hola mutur luze. Eta hori peluzera ez da, orduan, uste dut harreman pertsonalak edozein musika taldeetan bezala, oso garrantzitsua direla eta txalaparta bikote batean, Horrenik gehiago, bai. Eta nolakoak izan dira urte hauek, 7 urte hauek? Politak, oso politak, gero ez da politago, egia esan. Bai, oso... Ari gara lanean, inoiz baino gehiago, txalapartarekin, eta horre posten gaitu, pila bat. Bai, duela 3 urte, Simonek taldea utzi behar izan zuenean, pixkat, tragikoa ez, baina, pixkat izan zen joia, beste pertsona bat hartu behar izan genuelako, Javi, ikuskizun horretan, txalaparta hutsa ikuskizunerako. Orduan, genera matzan 3 urte oso ongi barrenatua txalaparta hutsa ikuskizuna, eta batean 3. usten du taldea, beste pertsona sartu, eta nolabait anaita biok esfortzu handia egin behar izan genuen, nolabait 3. pertsona berri hori sartzeko taldean. Baina, hasieran lehenengo urtea kontzertu gutxi genituen, orain pila bat ditugu, eta horrek alaintzen gaitu. Hasieran, hasieran 2 bide bakarri genituen, orain baitugu 11 bide jarraitzeko taldea eta musika tresna. Egon gara koral de kamara batekin, egon gara rock talde batekin, egon gara zirko konpainia batean, egon gara folk talde batekin, rap talde batekin, eta ez dakit nola esan, abaniko horrek ere alaitzen gaitu. Eta nik uste dut bizi izan ditugula gauza asko, duela nizardaki 7-10 urte ez genuela sinestuko, ez? Bai, txalapartarekin alde batetik. Azkenean guztia horretan oinarritzen da, jarraitzen dugu duela 10 urte bezala txalaparta jotzen nahi dugun tokietan, baina toki horiek ezberdinak dira, eta horrek alaitzen gaitu. Erronkak dira, izan ditugu erronkak, azken finean gu fiskaleko musikaria gara, eta ez dugu apenas inongo hezkuntzari jaso musika arloan, baina batean ikusi dugu gure buruak kriston musikariekin jotzen, eta hori guretzat alde batetik erronka, bestetik poza, bestetik zer egiten dut nik hemen, galdera pila bat, eta kalean jotzen ezagutu dugu, bidaiatzeko aukera asko izan dugu. Ni oso pozik eta oso harro azkeneko 7 urte hauetan egin ditugun gauza guztiengatik ez. Argi dago ez direla doainik izan, guztia izan dela egin dugun ahaleginen fruituak, baina oso pozik. Eta hori mundutik ibili zarete, nolakoak dira zuen ikuskizunak, nola deskribatuko zenituzkete?
Ziko gara txalaparta hutsarekin, txalaparta hutsa lehen esan duen bezala, bada kontzertu bat, non azalpen eta joaldien bidez kontatzen dugu txalapartaren historia guztia edo dakiguna, behintzat. Eta kontzertu bukatzen dugunean jendeak zoriontzen gaitu disfrutatzeaz gain ikasten duelako. Eta zen dugu, primera oso ongi pasa dut, disfrutatuz gain ikasi dut txalapartaren historia. Hori txalaparta hutsa ikuskizun hori sortu gunen 7 urte, duela 7 urte, baina 7 urtetan aldatu da, noski. Gero... Duela 2 urtere hasi ginen Lurrak konpainiarekin antzerki, zirko eta musika ikuskizun batean. Ikuskizun hori guretzat oso berezia izan da, nahastu dituelako disiplina ezberdinak, pertsona asko jarri dituelako eszenatoki batean, nolabait, nik uste dut parte hartu dugun ikuskizun handiena dela, eta berezitasunak izan duelako asko ikasi dugu esparru askotan, ze hori antzerki eta zirkoaren arteko harremana, publikoaren, oso bitxia izan da, hori da Lurrak egiten dugun beste ikuskizuna. Gero dago Sagarlantegi ere bai, duela, iaz, uste dut ginela, Sagarlantegia. Zer da Sagarlantegia? Urtero, baztanen arizkunen egiten dute kirikoketa besta, eta nolabait haiei esker ikasi dugu zein den sagardoaren prozesu guztia eta ze harremana duen lana eta musika. Orduan egiten dugu, sagarra jotzen ditugu zuzenean eta hori kontatzen digu zein den harremana jolasa eta musika, ze sagarra jotzeko momentuan badire ritmo ezberdinak, eta gero prentsa handi batean sartzen dugu, eta patxa sartzen dugu, eta zuk ateratzen da. Eta, nolabait bada antzerki bat, baina benetan sagarra jotzen ditugu, eta emaitzan dago. Jendea gero zukoa probatu dezake, oso gozoa, eta hori egin dugu gutxi, egin dugu 5 edo 6 emanaldi, horrekin gaude ere bai. Gero ere Iruñako jazz irukote batekin elkartu ginen, Gel irukotea, dela Javi López Jasso, Marcelo Escritx eta Dani Lizarraga. Haiekin grabatu genuen diskatxo bat duela urtebete eta egin ditugu kontzertu batzuk. Eta hori guretzat ere izan da kriston erronka, ze batean ikusi dugu txalaparta, gure txalaparta jazz formazio batetan, ezagutzen genuen txalapartaren eremutik nahiko bazterrean, muturrean zegoena, baina, poztu gaituena, ikasi duguna, lehen esaten dizuna ere, ibilbide ezberdinak bat egin dute gure inguruan, eta horrek poztu gaitu, ze hor irukote horretan badira musika irakasleak, badira txalapartariak, badira, ezakit ibilbide musikaren kontuak, ibilbide ezberdinak nola topa daitezken momentu batean eta puntu batean, hori izan da Gel irukotearekin egin dugun jazz proiektu txiki hau ere. Eta bukatzeko, Melotxin folk taldearekin ere parte hartzen dugu, parte hartze xumea, baina, laugarren disko atera zutela, horretarako eskatu ziguten 4 kantetan txalaparta sartzea, eta zuzenetan ere haiekin goaz. Eta ja. Bai? Eta ja, uste dut. Pizkoa gehiago egiten dugu, baina, igual gehiena aipatu daitezkenak hori dira. Malgutasun handiko taldea zarete, eta oraindik berritzen zoazte, gauza berriak probatzen, eta abar. Ez dakit malgutasun gabeko, beldurri gabekoa, ez dakit zer den. Edo, beldurra bai, baina hola jarrita aurrera goaz. Bai, ez dakit, betidanik, nik uste betidanik gustatu izan zaigula abentura berrietan sartzea, eta orduan, ez dakit, norbaitik bururatzen zaionean, pentsatzen duenean txalaparta eta gonbidatzen gaitunean, bere festa horretan parte hartzera, gehienetan asko pozten gaitu, eta naiz eta hasieran esan zede Montrealin ez nimenek egiten ari naiz, gero ikasten duzu eta hori noski emate dizu, igual erreztasun gehiago horrengo abenturarako.
Beno, eta gaitasunak hor daude ere, bestela ezinezkoa. Bai. Eta orain agenda ederra daukazu ere, ez? Bai. Bai, izan dugu eta... Eta badugu. A ber, hasiko gara. Ostegunean, arratsaldeko 7:00 aurkeztuko dugu gure diska Jazarren, Etxabako izen badagola Arostegi etorbidean 12. zenbakian. Ostiralean, egongo gara Tafallan, kultur espazioan, kulturgunean, arratsaldeko 8:30 lurrak, zirko, antzerki eta musika ikuskizun honekin. Gero hurrengo gunean Gerreziara goaz, eta egin behar duguan bada festival bat eta bukaera emango diogu guk, gu eta lurraken akrobata bat. Hori Grezian. Gero non gaude ja. Gero azaroaren 3an kirikoketa besta da Arizkunen, parte hartuko dugu laguntasun mailan eta bueno, urtero laguntzen diegu, egin behar diren lanetan. Eta aurten 20. urte hurrena denez, nolabait protagonismo gehiago eman nahi diote txalapartari, eta horretarako kontaktua jarri gara txalaparta 3 talde ezberdinekin, eta nolabait haiekin egonen gara. Sorpresa batzu badira hor tartean, baina oraindik ez direnak baieztatu, orduan gordeko ditugu ezustekoak guk zabaldu arte, orduan guk zabaltzen dugunean ja zabalduko ditugu. Gero Olizen egingo dugu lurrak emanaldia, ere bai, azaroaren 23an eta 24an. Zornotzan txalaparta hutsa. Hori da, azaroaren 23an ere bai, egun horretan, ostiral horretan badu doblete. Lizarran abenduaren 1 eta 2an, San Andres ferian. Hori, abenduaren 1 egingo txalaparta hutsa eta abenduaren 2an Sagarlantegia. Eta guzti hau gure blogean sartuta ere hor urrengo kontzertuak izeneko tartetxo batean duzu ikustea, ze batzutan ere guk uste dut begiratzen dugula ere, zer dugun. Bai, hainbeste, normal. Eta gero kontzertuetan diska eskuratu daiteke, ez? Bai, kontzertuetan interesa duen pertsona hurbildu daiteke, gurekin hitz egin eta moldatzen dugu erraz. Bai, egia esan modu errezena da, zeren lehen esan dugu bezana, diskoa ezin da aurkitu dendetan, oraingoz, orduan hori da. Aukera paregabea. Bai, zuzenezkoetan edo, errezena zuzenezko batean. Eta hasteko hori, 18an hor egongo zarete, Etxabako izen. Bai. Mil esker biei etortzeagatik. Zuei. Eta ikusiko dugu elkar kontzertuetan. Bai, hori da. Gazten arte. Bai. Venga, aio.